goizero irrifarra. Ataun irratiko bidertzean saioan jarraitzen dugu, hementxe zaudezu zeu ere entzule eta gaur tertulia tokatzen zaigu, hilabeteko bigarrengoan gaude, baina kontu kontariaritzeko gogo handiz eta, datozen minutu eta aktualitatean bete-betean murgilduko gara kontutxo batekin, ze nik uste hau historian hiltzatuta geratuko den gai bat izango dela, bikote aste honetan ez? Aste honetan aste bete edo bete da, datorren astelenean 2 aste, apirilaren 28an. Horrengo niru, bikote, hombre, bai, ala. Bai. Non baitetik lotu behar nuen, eta, hori, apirilaren 28an, pasaden apirilaren 28an, itzalaldia izan genuelako bai Ataunen, Goierrin, Euskal Herrian, oroar, ez dakit zuek nola bizi izan zenuten, akaso gure entzuletako asko ere nazkatuta egongo dira jada honen inguruan hitz egiteaz, entzuteaz ere akaso, baina, nik uste Ataun irratian ere alako aipamen bat egin behar dugulaz, ez dakit, bakoitzak nola bizi izan genuen ere kontatzeko, ez da, nik uste pentsamendu ezberdinak ere agian egon zirela, edo, ez dakit. Nola bizi izan zenuten zuen, non harrapatu zintuzten itzalaldiak. Lanet, bai. Baina nik esan behar dut, gure zonalden izan zala itzalaldie oso motxa. Osa, esan nuke gure itzalaldia izan zala 38, 39 minutu horako zehose. Osa, nahiko azkarra izan zen. Ja, nahi ordu bete, hortik. Bai, nik ere bai. Bai. Gu, sin mas, lanen genden, bakoitze idazten, bere ordenagailutan. Eta egia da, behin gertago izan dela ofizinan, argia ez jotea, baina bai ikia amago bat ez dela. Orduan, hasi joten da esan genuen, bale, bator. Eta ez zetorren argik, generadorea etzan piztu, eta esan genuen, ene, edo ginen 2 minutu gola, erdi xilik, en plan, ze pasau da. Eta lankide bateketanik esan genuen, justo hauke ondon, gure ofizina da bajo bat. Ata irik eta jazare karreteran, praktikamente. Eta ondon dauke berreka bat. Eta zubi bat, eta esan gendun, aizue, hemen baino beto ez algare euskitan eta, bai. Eta bajun ginen euskita eta antxe hon ginen. Baitu. Eta paren genduken semaforo bat, orduan ikusi gendun arte semaforoa etzala piztu, hor txe hon ginen. Ama. Bai. Nahi parre iken ziren, zer, klaro, nire lankide guztik die ingurukok, baino nik etxe etortzeko Renfe hartu berra dauket, eta klaro Renfe etzeon. Koberturek etzeon, gurasokin etzeiteko, eta baina azkenen soluzioen hau genuen. Egia da? Ze berandur arte ezin izango zenuen... Ez. Berandur arte. Urrengo egunene, inkluso etzeon. Hori da. Pentsa. Eta, hoixen, nahiko... Nik nahiko lasai. Baina lazkaun, pasadan aste azkenen, adibidez, argie juntzan 3 aldiz dola. Bai, aipatuko dut, Ataunen ere, San Martinen behintzat aldi berean joan zela, Ez korroborau. Ni bai. Ni lazkaunean. Ni ere bai, baina ohartu nintzen San Martinen ere joan zela. San Gregorion ez, baina San Martinen bai. Esan da modukatik ematen zuen korresponsalak zauzkela. Bai, nire Ataungo. Lazkauko korresponsalak esatea, behaz eola juegan. Bai, ninean. Txosnatan, oso iluntzeon. Ja, karo, eske ez derrez. Ez derrez. Eta jende dauzke oso bideo graziosok. Zekaro, de repente pertsona grazioso matek linterna pizten zon da hortun zan. Iluntasun totala eta de repente argizpi bat hortik. Eta sin mas, nire itzalaldin esperientzia horre arte. Zurean, Oida. Ni lanen egon. Eta gugare bizala. Gure sala eta ondoko sala. Ze pasatzen da, nina teknikon salan ondon, gure nere sala, eta teknikon sala, dare kristal batek separatzen ditu. Eta teknikoi, argik, tipiko tetxuko argik molesta egiten dio, eta orduan itzali egiten do. Eta orduan, gu eginen grabatzen, eta alako baten, gure argia jo nintzen. Baina, karo, beti izaten dugu, zatik saltatzen da batzutan argik, eta hola, eta ni, fokok zein dia.
Baina ordenadorek seitu etxentzat zeti generadore genduzken. Orduan ordenadorek seitzen zuen da, itzaldu ingo zientziak. Eta ondoko salan guk, gure bi salitabu eta zaparte, ondoko salako ez balia ongo, guk lan esaituko gendun. Eta ez ginen enteuko, eta gaina ordu bete iraunko zon, eta gu ez ginen enterauko. Baina ondoko salako, dituzien argipedek egin ordenadore IP etorri gintzien gureana. Eta argipe gare, eta nik hasi eran petxau nuen, edifizioan kontu izan zala, zatik, ez da esengo aldia. Eta ez, eta karo wifi egen duken guk. Gu wifi egen duken. Hau konektauta genden. Eta orduan hasi Twitterren sartu ginen danak. Etxan da bezala apokalipsin momentutan. Bai. Eta gero kontura ginen, etzala Donostin pasaduzan gauza bakarra. Donostin zuen den. Bai, ni Donostin. Ordu bete. Ados. Eta kanpo batea ginen, da beste enpresa guztitako, dana kanpo. Eta jaio zabo bat esan ganduna, guk lanen seitu daikegu, asik seitu ingo dugu. Eta ginen lanen, eta etorri zalaren terau ginen, kanpoko karraxi entzuelako. Zatik beste, gu lanen seituko gandun, ez ginen, terauko ez da etorri zanik. Eta hori xe izan zan, izala etorri, nik beroa bazkaldu nun, Beitu. Nik lentejak bazkaldu nitun, ze ekonomika dukeu sukalden. Egurrekin. Eta orduan lentejak intzituen gurasok. Hori bai. Eta oso ondo? Ni bozkaritazen ez akordatzen egia esan, Nik normal zaila bueltatu zen bai. Nien ez joatzen. Kontozun historia nintzen parrez, zain naiz imaginatzen, ez hautzen dut biztaz bali madare zuen ustez tekniko bat, ez da hitz pertsona hortaz aizean, eta hainez bisarizatzen pertsona hori. Pertsonari gaztea da. Akin hasten da, ustez bintzet. Ez da bea. Ez que pertsona hori jazta visualizatzen lanen. Vale. Ai, ama. Vale. Gero pertsona hortaz hitzen gadu. Vale. Ez dakit, grazi. Ez. Leire. Ez. Ez. Vale. Reitzen daikegu, baino. Vale. Oixen. Guenta itzen gea. Bai. Zuek ulartuko. Ez, ni Donostinean. Ta bea ez. Bea Bizkaialden. Bea Bizkaialden. Bai. Zubi hundi bat dauken herri baten. Bai, uste baietz. Hombre, basatizu ni baiet. Ni baina beto daki honek. Jesus. Bez, eske, leirek informazio asko dauke. Bai. Jendetaz. Bai. Ta zuri, jefe? Niri ere lanean harrapatu ninduen. Bai, izan zen, niri bai harritu ninduen, argia joan izanak. Ez da ohikoan gertatzen den zerbait, gure lantokian, eta harritu ninduen erabat. Gainera, ni nengoen redakzioko nire mailan eserita, eta portatilarekin egiten dut nik lan, baina pantaila bati lotzen dut portatila hau. Eta pantaila itzali gintzen, eskerrak portatilak batera jazuen, ze momentu horretan editatzen ari nintzen proiektua ezabatu balitzait, ja ez dakitze pasako zen, baina zorte izan nuen, eta eskerrak behintzat proiektuak gordetzen ari nintzen alata guztiz ere, eta gorde nuen, eta orduan altxa nintzen ze gertatu da. Eta noski guk normaltasun batean lanean jarraitu ahal izan genuen, hau da, interneterako konexio eta guzti hori bageneukan, redakzioko, hau da, portatila geneukanok lanean jarraitu genezaken, baina ordenagailu finkoa zuzenak ez, hau da, bakarrik irratiko estudioa eta gainerako zerbitzariak eta horrela mantentzeko bateriak ditugu. Eta orduan ordu betetik aurrerako iraupena zuen bateria horrek, eta normal jarraitu ahal izan genuen lanean, baina ezakit, bere estualdi puntu batekin ere bai, ezta? Ze konturatzerako bateria horri 30 minutu besterik ez zitzaizkion geratzen jada amaitzeko, eta esaten ari ginen 30 minutu hauek amaitzen direnean. Ez bali madargia itzuli, zer? Eta pixke bat bai izan zen momentu nahiko surrealista, jada noski etxeko informatikariak ere poliki beraien zerbitzariak ezin dira denak golpean itzali eta denak golpean piztu, hau da. Eta orduan, ikusten ari ziren 30 minutu geratzen zitzaizkionez argi ez zela
bueltatzen, hasi ziren poliki zerbitzariak itzaltzen bata besteren atzetik, pin, pan, eta irratian ere da hasi ginen alako protokolo bat edo alako zero bat martxan jartzen, poliki itzaltzen joateko gauzak. Baina, eta itzaltze horrez gain, B-plan bat ere bai, hau da, ez bada argia itzultzen, zer, dena ez ere zen gelditu behar da, ez noski, bestelako planak pentsatzen ere bai. Eta momentu, surrealista. Egia esan, ez dakiten niretza, bai, inoiz bizigabekoa eta, wow, potentea. Bai, desde luego. Hombre, zean, gure lankide eta laun Julen Iraolak, kontatzen zuen, bea Bilbontzeola, eta beak ikusi zola, nola semaforo guztik itzaltzen ziren baten, eta hasieran betxetzen zola, auzoko gauza izango zala gaina denda baten zeon, eta argia juntzala, eta derpente zontoko dendan ez dakitzer, eta nik uste tolako iria hunditan kaosa egon zala. Bai, seguro, bai. Eta batez trafikokin, osea, eta pentsa honik, iskerrak, egun hortan etzatela Bilboa tokau jutea, bestela, hor bai, entre parkinetik kotxeatea. Claro. Gero trafikoa egon gozan, Bilbo kolapsatzen bada atletikek partidu daukelako. Zaten nik han lan eitxat ondo, ez asama mesen lan eitxan, baina han ondon, eta kolapsa goitzen da, pues pentsa. Bai. Eta semaforok, eta jendea. Bai. Nik lanke batekin aipatzen nuen, ez da, momentu bastante surrealista izan zen, eta aipatzen genuen, osea, bere, ez dakit, graxia ere badauka. Hala, ez dakit momentuan bertan, ez dakit, osea, alde batetik begiratuta esan ke guai, no? Baina, gero, hombre, beste alde batetik begiratzen balin badituzu, gauza eta faktore asko daude, graziarik egiten ez dutenak, hau da, ospitalei begiratzen balin badiegu, eta ospitalez aparte, ospitaletan horari aurre egin izan zioten, eta normaltasun oso jarraitu izan zuten inolako arazorik gabe, etxean agian baziren beste pertsona batzuk, alako makina batzuk behar zituztenak adibidez, agian oxigenoa edukitzeko eta bat eta beste, alde horretatik begiratzen balin badugu, ez du inolako graziarik egiten, ze bizitzaren eta osasunaren inguruan hitz egiten ari gara, baina beste alde batetik, ez dakit, gure bizitzan inoiz gertatu ez den zerbait da, eta badauka alako grazia bat, esatea, begirez zer gertatu den, zenbat estatutan, zenbat lurraldetan, argindarri gabe, batean, pasada bat. Bai. Nei horrek eitzen detana da pentsatzea, ezkeala ez argipe, Bai, erabat. Baina nila dirue eskutan, karteran daugetor, bazpare, eta nik hortan argia juntzanen, nik uste, zetik izalene iruretako buelta uzan, gutxi gora bera. Osa, ni etxea iatzeako etxean argia bazean, eta ni pentsa honen, igual, hau ordu batzutako balin bada, txalen zengoet, irakurri, pintau, igual dio nahi txentzo gaina, paseatzea joan, alternatiba pentsatzen dituzula, eta gaue, kandela gauzket, eta oikin. Baina paize konektauta garen, eta zenbat, eta gure aixialdi ere, kenduta gauza basikonak, jan alizatea, tutxa alizatea, hori ere bai, aixialdi ere, zenbat lotzen deun, bai pantaia eta, bai zebita. Eta nahi hori, ez zitan guztago esan. Pentsa, ikusi nuen esan, gero lako ze pasatzea, eta tontokeri, ixialdi azkenan tontokeria da, baina tontokeri hortan, elektrizidadea behar deula, pentsatzen zein da nivela. Así que, bueno. Bai, justo gaur haitu die kontatzen, lankide baten ondoko pixu baten getuzala, pertsona asko getuzien astensoren ataskauta, eta, astensoreko enpresatako batek esan ziela, atxalde guztia pasaztuela, portalez portal juten eta galdetzen, baukezun horbait astensoren, bai ez, eta ora pilo bat atazaituela, batzuk bai ordu erdi bat hola, baina basko egon ziela, igual 3 ordu, 4 ordu eta hola, Eta, datu kurioso bat, langile horrek esan zen, horlakotan, nahiz eta zaila izan, importantena dela lurren eseitzea, hankak estirau albalin mazu, eta lasai arnasten eatea. Ados. Dato. Vale, ondo dago jakitea. Bai, bazpare. Bai. Eta gero, aparte, sin más, hemen esan dakoa, nik adibidez gure lantokin, ordu bete baino gutxigon argiak enduken, da lan egin duen gero normal. Baina adibidez aizpa, biziala Bartzelonan,
goizeko ordu batak artezen ulertu behak enitzeikia, osea, izan zen agoni bat. Claro. Karo, etzekizun, o gimnasion zeon. Karo, posible zen barruren zerrauta egotea. Claro. O gelan zeren, klasen esan adet, o etxen, o ez dakitzer, eta nik guatzen naiz, ai ama, ze ordu paranoiko izan ziren, osea. Ja. Eta de repente ordu batak eta piko, no, ai ama, argia dauketu antxe bertan, baina baize ematen du junin bardala, ondo nau, no seke. Eta, osea, surrealista total. Erabat. Bai. Pentsa. Bai. Horregatik diote. Osea, zenbait aldetatik ikusita. Bai. Bere bisitasun hori, baina beste alde batzuetatik. Bai. Bai, osatezu, ostras, ze momentu historiko bizi eten ez dakitzer, baina bertan esatezu, ostras, osa argiak entziate eta ezin dut, batzuk ezen gaudu ez da etxea sartu zu, jende asko gaur egunen dola dana dauken hain elektriko jarrita, Bai. batzuk ezen gaudu ez errin. Bai, gure enpresare igual. Osa, zaten, hona burrango una arte luzatzen da, eta langile batek daukelako giltza bat, bestela dana da mobilen bitartez. Claro. Eta beste zingo ginen sartu. Eta kotxe elektrikok eta hau guztik, Oida. kargatzen diena zeatik. Garajek. Bai. Garajek, nik ezakot problema hori, baino... Baina daukena mandokin eta hola. Bai, ikustezu. Hemen asko hitz egin izan da duela hilabete batzuk kit baten inguruan. Euskeraz. Wow. Ostras, nola izango litzateke hori euskeraz? Momentu txo bat. Bizirauteko Bai. kit bat? Beitxu, hori izango da, Bai, ez zitzaiten etortzen ditza. Noire kosta bintzate? Bai. Nek zuzenduko digu. Zer dio... Biziraupen kita. Bai. Bai, nik bizirauteko, bai. Hori da. Egin dituta. Biziraupen kit bat guztiok etxean edukitzeko gomendio edo egintzen, duela hilabete batzuk ez dakitzuek. Bai, baina izan zen nahiko apokaliptiko ez? Bai, eta azken batean normala izan zen, sin gu geuk ere, sinesgarritasun gutxi ematea, hau da horretara jotzean iruditzen zaite, egoera horretan ezagutarazi zutelako, baina... Nik uste hori egin zuela beste egoera batzukatik, ez argia jutan daneako, baina... Inkostientaki lotura indiau. Claro, hain dela aste batzuk hau izaten zegoen, eta derrepente hau pasazagu igual, nik uste dara beste egoera batzuk, pues mundue nahiko gaizki dago azken aldin, eta bueno, eta zea, Suedia eta olako herrialdetan ja, hain dela urtek, ja badauzkiela, ordon, ez dakit. Bueno, nien naiz oso konspiranoika olako gauzatzen egia esan. Osa, entzat koinziditu egin duen gauza bat. Baina, egia da, jakezaren, ez dela gaizki etortzen eukitzea, kandela batzuk eukitzea. Nik ezakit oso ondo guantxe kitorrek zer dauken, baina, bueno, imaginatzen dut gutxi gara bera. Gaizki ez datorrela. Baina, eske, pasadaike hau pasadan bezala, baina, igual, oainala urte batzuk, 10 bat urte, egon zan ziklogenesis bat, zakitze pasazan, izalen egon ginela, kasi 200 argipe. Bai, baino... Hemen igual, baita, pasako zan, eta 200 argipea. Ordon, holako gauzak pasatzen diela, arbola bat eroi ez dakitzer. Bai, erabat. Eta egia da, zea teknologia eta aurre auta daula, baina inoiz ez dezu jakiten. Keba. Inoiz ez dezu jakiten, ordon. Nik eukitzea, ez dut gaizki ikusten. Ez. Nik uste kasu honek mandola bildur gehiago izan dela kaia gauza nahiko masifikatu bat eta bai, impactatzen dolako, argipedare Portugalen, Alemanin ezakitzer, sasanei etia esatezu, ostras, zeide pasatzen hemen. Bai, nire hasieran izan zat zer, nola? Zer dator. Gauza pentsatzen zuena, zer dator. Argia juteko zer dator. Baina gara ikusi gandunen, guri bintzat 6 buelta uzitzen gula izan zen. Bueno. Bai, listo. Baina ondola, kasu artxibau duen, ez dugu jakingo inoiz, ze pasau dan. Bai, argitu ere ez dute alako arrazoirik eman. Bata beste kulpa gota, kasu artxibau eta jazta. Bai. Laburpena. Eta berriro gerta dadila. Zakin, ala... Bueno, kandelak aukidanak. Hoi da. Kandelak eta... Bai, zakit. Eta aurrea horrekin. Ja, nik lehenengo gauza argia buelta uzitzaigunen guri, mobil eta ordenadorea kargatzen jartzen. Bai, guk lehenengo gauza. Bai. Bazpare, behize juten bada, nahi bintzet. Bai. Más vale prevenir. Que curar. Osea, kartak idazten.
Leire maitea. Espero dut ongi egongo zarela. Eta korreosetik bialtzea. Ja. Ni behin, anekdota. A ber. Nire laun bat, ez dakit konta berko nuken. Bai, Ai, orain jan, Esan dezaun, beste bizitza estilo batea sartu zala. Nun teknologia iketzeon, bale? Vale. Garaiko laun bat, Vale. bai, gero gotako izat. Eta karta bidez itzeitek handon. Monja. Ai, ama. Joe, Leire. Osea, Es que nintzen ze bueltak... konexioa, Bai. Hola, de repente nire hola gaitu nintzen albazte. Ez dut hori pentsatu nik, bai. Bai. Eta ordu neon zan, garai bat, urte eta pikola, kartak idaztekin jela. Baina ez temat urtekin hoi. Oso gaztea zan, bea. Gero uste tutzi zola, aldein zola. Osea, Monja la fuga. bai. Gero, jautzi zola, etzala alzea. Etzala, etzan setituko, Monja. bai. Eta atea intzan, baina karta bidez itzeiken ginen, eta bere xarma zeuken, egitan. Bueno, Eta gaur egunen launek zate? Ez dakot kont. Osea, badakit gutxi gora bera zeo ze bere bizitaz, baina ez da huitzen Ostras. denbora askon. Ostras, Bai. Vale. Vale. Netzatetzan arrotza izango. Karta bidez itzeitea. Udalekutan neongo bagine bezala. Hori da. Postalak, hori, galdu indango zaba da, baina Bai. oporreta juten zeinela eta kaixo zer gaina zan. Ni behintzat, LH garaien idazten itun, letra neuken 3 kilometrotakoa. Postala Joder, txiki ezan. Ze gaina postala zan, dina ezakitze izango zan ura. Baina tipiko argazki, albumetako argazkin Bai. tamainue, Bai. eta erdie jazan elbidea idazteko. Orduan zeko ez duen, postal horren erdia idazteko. Zure 3 kilometrotako letrakin, eta nahi Kaixo. zuten, kaixo zer moduz, gu oso ondo gabiltza, dana oso polite, agur, muxu bat. Bai. Eta beti marrazki bat eiken honik. Pues ya está. Bai, nik uste danak ziela igualak. Baina nik uste postalan ze hori, beize berreskura beharko genukela. Bai, politxe da. Kartak edo, bai, guai iruditzen zat, jutantzea Bai. viajen toki batea, gero igual segun untzaren, bai mendik bialtzen dezu. Eitxezu, como que handi biali dezula, baina, Ja. nire recuerda politia eta ilusia itxendo jasotzea. Ojo, uda hontan, bialdeko izuet bat. Vale. Nun baitetik, ez dakait nondik. Vale, Vale. Baitxu. Bialdekoet, eta unirratia. vale. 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 Jor gaitu da. Ez. Jor, Ja. aizan bere biziraupen kitekin, eta bukau deu, kartak idatzi A ber, idazten. ari Barkau. nintzen pentsatzen ean nora iritsiko da, baina bai, iritsiko da. Bueno, bestela Zaila, bai. bialdekoet nire etxoa eta gero ekarriko izuet. Baita ere. Horrekin zerbait indeko, etxo, makinatzen hasi behar naiz. Ai, A ber, ama. pentsaukoet. Baina zerbait guai indeko. Vale, bai. Makinako deu. Bai. Osa, jendek imanak erosten ditu bezala juten dantoki bakoitzea. Oporretan. Bai. Igual, jotea Torre la Vega. Eta iman de Torre la Vega. Torre la Vega oso politxe da, Ojo, kuidau. Ez dut esaten itxusi bezala, baina. Nasteren ez. Torre Molinos, dau bat. Ez. Torre la Vega non dau? A ber. Santanderren? Torre, uste baiat? Ba, orduan oso politxe da. Da precioso. Da precioso. Nik uda hontan inditutor kompra batzuk, Mad Fashion Victim, increíble. Itxoin. Oso politxe da. A ber. Bai, nik uste baietz. Altamirako kobazulok daren tokia. A ver. Harry Plaza, Torre la Vega. Bai, nik uste baietze. A ver. Bitu, lehenengo aldera, lehenengona. Es bonito Torre la Vega. A ver. Sí, es. Bai. Esango diazu zer daukan politetik Ba, honek, Leire? dendak pilo bat. Ze denda. Ba, asko ziren plaza oso hau. fashionistak. Bai, nik hor kafe hartu non. Bai, hombre. Niri ez zitzaidan bat ere gustatu. Badare denda batzuk, hor jende Fatal. dauke estilazo bat, da flipante. Pasada. Fatal. Neia, fakto, atentzio asko dut juzen horrek. Vale. Ondo hau jakitea. Den data shopping, jendea aberatxa Parisia juten dien bezala shopping eitea. Bai, Ba, Leire Torre la Vega juten da. bai, osea, jurintzen, bai, eta enun espero bilatzea hoi, eta sorpresa oso ona. Baina denda zer, hola komertzio txikik? Txikik, Guai. karo, orduan, osea, esan nahi zut, zan kalidadeko Bai, claro. zeak ziren. Eta bai, jendeak kaletik eta guztia zut hartzen zenun, ostras, que pasada. Benetan. Vale. Nire ez zidan grazire egin, hola. No sé. Garriek berak, hola,
Bueno, nahi den dadaren bitartan, nik fama dauket, asko gustantzatela erostea. Eta fama hori ez naiz kontra jun behar, fama horren kontra jun behar. Baina, bueno, ondo dau. Egun baten gozaran karrekin Torrela Vega. Komprata. Vale. Gora komertzio txikia beti. Bai, hoxe. Hori bai. Jo harrutzeko deu kafe hartzen. Turismo eken. Kafe hartzen. Torrela Vegan. Ez que hori da gustatu ez zitzaidana. Bueno, baina bigarren aukera bat. Bigarren aukerak batzutan onak izan dizke. Ja, baina, no sé. Bai, zetenik ingo hemen oain apologi bat bigarren aukera guztiri, baina bueno. Zaztuk turistikoki gustoko duzu Torrela Vega. A ber, atxalde bat bakarrik honez Torrela Vegan. Nire bai, A ber, ze amar gauza, ze amar ezin ditugunak galdu daren Torrela Vegan. Dau, denda bat, Quevedo izena daukena. Ya está. Hoi egia da. Eta hori zure favoritoa da? Bueno, zan, kebe.do, baina Quevedo. Ah, vale. A ber, bila babra tantzazun. Kebe.do. Bai, Torrela Vega. .do Torrela Vega. Bai, ezta? Ez, nik ustet. Nola ez, argazkiatean nion. Hombre, Instagramea jo non. Nei ateatzen zat, Quevedo desata la locura en Torrela Vega. El diario montañes.es. Ez. Omain bilau bat eta dakutxiko izto bat. Igual, Uda, vale, a ver, agosto. Dau, j.quevedo peluqueria. Ez, Jetxita daula. Baina, eske... Larun bat izateko itxita, ez da... Peluqueria? Bai, hau gaizki, Google-eko ze hau... Baina, kebe.do. Ah, bai. Baietz. Kebe.do. Ai. Hombre, hau zan Torrela Vega 100%. Esate izutenik baietz, ya te digo. Bueno, Torrela Vegan za ikuseike? Ea, ba. Iglesia de la Asunción. Hau? Ez ditzen jun? Vale. Ganadun Merkatu Nazionala. Ez. Torrela Vegako hiri museoa. Jas. Demetrio Herrero Bulebarra. Jesus. Arte bulegoa. Zai nola esaten da nau. Rupestre. Rupestre nola da euskeraz? A ber. Rupestre? Rupestre. Zue, ematen nahi naizeo nire horre. Rupestre. Francés. Ez da francés? Erderatik ainaiz, txotxolo. A ver, hau gaizki jo. Bueno, ezakiko. Centro de Arte Rupestre de Cantabria. Rupestre de Cantabria. Ni txikitan erremerrean itzen. Ordu noa indio kosta goientzat batzutan. Serio? Bai. Ala? Bai. Erremerrean itzen. Ordu netzat DR-ek. Osa, asko balin badar segidan. SR, erderaz asostoi da. SR, las rubias. Las rubias. Pedro, Sandra, oiek, oin ikasten nahi naiz, Sandra. Pedro, madre, padre. Kriston vocalizazio. Madre, padre. Ostras, de ona. Osta baitzen zaizkit. Gero, segarren postun, Biernoles. Bueno, pues herri txikin bat, bai, herri txiki bat. Gero, Feria de Muestras de Cantabria. Bueno. Gero zein daike, paseatzea junda senderismoa. Gero gastronomiare osona. Gero Parque de la Biesca. Eta oik, dara ikusteko. Oida, eta dendak. Kebe.do. Kebe.do. Ba, ikusten nuen, Torrela Vegan, kriston gauzenti? Ilunsenti. Euski esartzen oso polille. Oso naranja zen. Iluna bat. Bai, oi. Gauzenti. Eta ilunsenti ez der da? Egun senti eta iluna bat. Gauetiko izea. Eta ilunsenti ez da ezer? Ilunsenti? Ilunsentia. Ez da? Bai, ez? Ez dit sonatzen niri zerbait. Ilunsenti? Ilunsenti. Zer da hori? Anochecer. Atardecer. Eso, oi. Elu jarren ara, bai? Ilunsenti.
Ilun sentian itzuliko gara etxera. Ilunabar. Ilunabar baitare. Baina gau senti ez, ez? Ilun senti ez entzun inoiz. Bai, Gau senti ez, baina ilun senti bai. Zer izatea, dara jotzen edo hori dio Luiarrek. Ilun senti? Vale. Baina nik gau senti baitan ikuste eta esan ez dentela. Gau senti bilatuan. Gau senti. Gau senti ez da existitzen. Ata unen bai, bale? I punch. Punch. Eta ilunabar, baitare... Ilunabar bai. Ilunabar da, ilun sentin berdine. Hoi da. Eta, osa, eta eune argitzen nahi danen? Egun senti. Egun senti. Bai, hoi da. Egun senti. Hori bai. Vale. Eta azte gehiago? Egun senti. Eta sinonimok? Sinonimok, Ez dauke? ez, hauek ez, honek ez. Bakarra. Vale, un senti, vale. Hoixen, vale. Bueno, Ba, hoi. Torre la Vega. Torre la Vega bukau dugu. Bueno, ba, jendek imanak tekartzen ditun bezala Bai. egin daizkeu juten gehan viajen, juten gehan toki bakoitzen postal bat eosi eta idatzi. Vale. Bertako anekdota bat. Ostras, ojo, vale. Eta gero hemen nunbaitan jarri. Vale. Vale, ondo. Osea, Ondo. bideian nun baitera balin bagoaz. Zu benidorra zoaz, Behasainaz baz. zu behasaina zoaz, eta behasainen postalen bat egon guai gartza eta holakok. Dolarea, ez? Dolarea Madre eta mia. bromatan nahi naiz. Eta zugun bertzea txiringitoa, ojo bertzea denda batea, Estanko batea. estanko batea, eta eosi bazu postal bat, Mhm. eta idatzi bazu, viaje hortan, ze ikusi duzu, eta anekdota bat. Ingo dugu hori? Bertako anekdota bat. Bai. Bai. Vale. Vale. Nik udanez, osea, baita, baina aste hauetan dauzket, hola, txango batzuk, Euskal Herriko zenbait txokota, saioko nahi ziken haber lortzuten. Vale, Vale. oso ondo. Vale. Behasainekin repletatu ingo duzu. Ez, baina behasain- Postalaz beteko diguzu estudioa leire. Bizidan eska, Claro. behasainen. Ez Ez, que- baina behasainek ez. Osea, nijo esango izuet. Nire bizten spoilerra. Hemen intimidadea 0. Nijo zestoa. Nijo markina. Balneario. Bueno, Nijo eibarra. Eta... Oengoz hoi. Bueno, Horereta, oi hartzuna. joe. Eibarra ze politia ikusteko ere. Eibar ez da nintxusi gero, ez zea. Ez da. Bueno, Ez. que ba. Torrela Vega bezain politia da. Bai. Ba, bueno, Izango ditu horrele denda batzuk eta... ez, eibar benetan, osea, ni honezen txokotan, benetan ez da bat ere desagradable irutu. Aguston zoban, benetan ikusietan herrik politxena aspaldi hontan, Zuk ze iritzian, eh? Sekretu bat esango izuet. Ez ez zinez zion. Iritzia, hori da. iritzia. Vale. Ena ez sekula egon. Baina ikusitxutan Bueno, irudikatik, ez zat oso polita pasatzen naizenen Bilboa biden. Polit, dau, bizen ikusietan eraikinek itxusina, dala marroi bat, ikusten dala autopistatik, bueno, pasadanak, badakize eraikineta zain Ja, ja, naizen. Kriston Karo, baino torre kanpotik, baino gero bertan egon da. Bai. Ja, Eibar plaza, jarri. plaza gustan zaizu, Bai, bai, bai. Ba, zentrok, A ber, Eibar plaza. Bueno, a ver, bez? Bueno, a ver, ze. ez da gaizki. A ber, Jesus, leku korragotan egon geha seguro. Bueno, bai, izan daike. Bez? A ber, plaza bada. Ez dugu ikusi herri osotasuna, Ja, ezin dugu. sí, claro. Ezin dugu prepiozio zitzein. Ba, hoixen. Vale. Vale. Orduan zer? Zertan gaditu gara? Ia, Osea, zertan. leira zijoala, zestoa, Eibar, Markina. Oi hartzun, horereta. Eta un pasazoaz, o... Sekretu da nahizu? Danetan hijo parranda. hombre, ez genuen gutxiago ba. espero. Kenduta oi hartzun eta horereta. Oso ondo iruditzen zazatik, gu gero behar dau salsea. Eta gu behar dau... Ez que da zuen Edukia. kontenido emateko. Bai, Bai, hoixe da. Ni bezera parranda, zagustatzen. ja. Etxazu obligazioz. Bai, naiz gehiago sofá, manta, Zapatu baten Film ateatzea, bat. baizea. baiztea. Baizea. Gero Brasik ikusten egon. Ostras! Ya estamos. Bakizue aurdun daula, osea, aurdun daula emaztea zeana
Ashley, aiki izan behar da. Baino egitan. Bai, from the bottom of my heart. Eta zemu sentitzen zea egoera horrekin. Triste. Bai. Banekin. Brasik, A ber, ze 6 temporada darea. Grabatzen nahi die. Ah, bale. Oendik ez ditu eatea bestela, baina bai. 6. Jartzen do Prime Videon daula. Bai, nik zai Prime Video. Bueno, oain investigau gero. Vale. Ba, hoixen. Eta ez dakitze esan margenon. Eski zemat eskala da gaur konversazio batetik bestea, benetan. Osa, erre guzti horietara bikenduta parrandantzoaz. Bai. Bueno, bai, oida. Bai, osea, datozen hilabetek astebururo dau parranda, eta asteburu hontan support your locals. Gaur gabon atauna mundu guzti. Support your local. Pronuntziazioa nahi tegin dit gezki, oza, zan geraz mateko, baino, bai, gaur gabon danak atauna. Ja, esta. Zer dauze, ze gauza dare? Ostras, irakurri barakoet ez dakit esaten buruz. Ez que ja, ostegunean abiatu zuen karreria, ja. Ez que, gure perli. Atzo gaina jai eukinon, atzo ez non eukin lanik. Hola bai, gazteok. Hoixema. Bai, aurreko zapatun lan egin nolako baino. Bai da gaur, Bazkariek alustran, ni ez nezela egongo, zelaster dauket gestio bat, Irunan hijo baita, eskursion, bai da? Maten dizu denbora, Baina bazkaltzeko ez. Jo, Lauetan... Ez, erran nahi dut. Biztik bai, hombre. Jo, Ala nahu gere unero super nekauta, baina bueno. Bueno, trikipoteoa, txaitertetan, pizzak afaltzeko. Bazue pizzak afaldu, badare. Ez du nahi pizza asko usantzat. Antzi erromerie eta DJ B. Vale, ondo. Hoi gaurko plana. Vale. Dala gazteburuko azken eune. Baina egia sukaldatzen gauza berritxo batzuk, aurreago esango ezkizuetenak. Vale. Osea, gazteburutik kanpo. Aparte, bai. Datozen hilabetetako. Ados. Oso gauza guaiek, bide batez. Bai. Eta hoixen, laster festak ja, eta hongo, osea, josus. Noizia. Jesus. Ez ki udati bueltan. Bueno, baina maiatzen gare. San Juanetan dia arrondokok. Uztaia ziren aiakok, eta buztu bukeran San Gregoriokok. Eta gero azaron San Martingok. Vale, bueno, ondo. Laizterran, Eta aurten, datorren asten, dau naza eune, lehenengo naza eune dau. Zer da hori? Naza eune. Oendik azait ez te tirakurri ondo egitaraue. Baina, bueno, egitarago paro bat, egun batekoa. Maiatzak amazazpi. Naza? Naza, gune bat, ez nuke esango... Bai. Hori eta San Martin tarten. Erreka ondon. Bai. Erreka ondo bat, ez? Esan daike. Bai, hori da. Vale. Ba, guai. Bai. Bazate, gaitxituzu gauza asko herrin da. Bazate. Bai, ni egun hortan justo zestaban, hijo. Ara. Bueno, nire aurreko asteburun gazta asteburu ezan. Eta nintzen egon, así que, bueno. Ba, beida, bakit ez dela pertsona bat oso graziosa, baina usturon bastante intuitiba nintzela. Eta launeketanik esan dugu, guazen ikia talde bat WhatsAppekoa zestoa jumargan pertsonakin. Eta laun batek esagit, intzaz duzu grupoa. Bale, ezenekin ze izen jarri. Eta izen hau jarri diot. Eta ez zuen harrapatzen etzen ulertzen izena. Eta nintzako oso evidentea da. Nintzako da super evidentea. Zestoa. Claro. Aski, Zestoa. Eske. Bai. Enekin emoji hori existitzen zanik, Bai. Ba ez du harrapau. Eta esaten diren, baino, da, osea... Zestoa. Bai. Eta ez zuen ulertzen, tio, bronka bata behar diet. Danak ezin die ez du bezalako adimen brillantekok. Ja. Zure hortzekoa bez dela. Ja, oainik hor dau. Oainik hor dau eske beti horrea baitzaizut. Ja. Zaba? Diamante dauket hortzen. Joar nolake hola ja, bakizu. Zer? Diamante dauket aginen. Kolmillon dauke.
Ez diozu ikusten harri txiki, Ez ez ikusi baina arte? Ez. Ia urte beten hijo joar honekin, Zuk uste duzu ni zure hortzetan fijatzen naizela. Baina komentau deu, askotan. Ba, nire aurrean. Euski jotzen bait, breia biten dit. Kao, ni baita dauket alde hau. Ja. Ja. Bere perfileko alde hau dauket. Joar. Ni idea. Ba. Ez naiz fijatzen, osea, baina ez naiz fijatzen ez zertan. Ja, horrekatik, Osea. rubia jarri naiz detzen, terau. Ja, ne. Aurreko broma da. astean Instagramera igozten nuen argazki batean fijatu nintzela esan berri dizut lehen. Hortxe fijatu naiz, Ka, ez baina du baita hortikan... ere fijatzen zea naizunen, Ja, claro, mirale. Ez, hortan fijatu nintzen. Kotilleoan Esan fijatzen dizuten zea. hortan, ez? Vale. Ah, Gero- vale. Gossipen. Joea, ne. Ez, nere soinekota zaizan. Kriston Zetan. piropoa bota diot eta Egie, oraindik egie. Ba, nik ez dut ulertu, Bai, argazki bat ionun, eta hor soineko urdin batekin hau, kolore korporatiboekin gainean, bide batez esatearren. Eta esan dit, asko gustatzen zaio soinekoa. Ah, bale. Eta Ez dut ikusi, hor kulpa. fijatuko nintzen, Hortxe fijatuko nintzen, esan nahi dizut. Osa, Egia da. ez naiz fijatzen, Osea, jendean nola dijoan jantzita ere, ez naiz fijatzen. Osea, Izer ditu jeizu. bai, Hau. Ba, zestoa. Ez que ze hona dan, ez que berez nire burun da perfecto txistea. Bueno, ez da txistea, baino... Bai, da txiste txiki bat. Bai. Nik eingo banengo nok. Ze grazioso nahi zen. Ez que esan dut, netzako erronka bada talde bat itekon izen bat asmatzea. Bai. Ze ni, adibidez, zestoako plana. Netzako talde horri WhatsAppekoi zesto izena jartzea da oso kutrea. Esan dut, ez dut hauen behar. Aber, ni bakoten baten bat Eta ze esan dut, ba, emotikono bat? ni modu hortara ez dut talderik. Bueno, nik daki dala. Gero egia bilatzeko zai edala ze esatezu. Ta Nola WhatsAppa, zan, hori da. Claro. Baina, bueno, es lo que hay. Ikonitua jarreta nahiko, no? Bai, Azaldoko da. bai. Eta bestela, bakizu zeinekin dakuzun taldea, eta hor sartu, eta Hori da. baiako zea. Ban, eske, ze graziosa. WhatsAppeko taldek irakurri baitut. Bai, nire hori hainitzen. A ber, Taldek zaiteko dau, vale. bai, grupos. Nola irakurri? Hemen WhatsAppen dare, Talden iztenak. danak, Ah, bai. irakurri be, favoritok eta grupos. Ados. Eta iztenak bota behar dituzu? Ez, zozo graziosoa balima dau. Ah, Nik hola graziosoik esateko ze ona, ez dauket. Nik esango nuke ez ez. aiem, ne? Dau bat oso zarra, bueno, berez ez da zarra, bestiz deitzen dana, wow. Eta baina bestiz date. Bai, familia gea, Ostara, nik dauket oso ona, bat. Ze pertsona gare, hemen? Bale. Gare, ontzan momentu bat lanen, horoskopokin asko obsesionau ginela, Bale, eta dakizu bezala eguardiko 12 Esperanza Graziak, hilotzen do bere horoskopoa. bai, Eta orduan 12 dana gelditzen gendun horoskopoa irakurtzeko. bale, Eta orduan 3 Leo juntau ginen, eta Leonardas. Leo, bai. Bat, Julen Alberdi hemen izan zela, super bale. gaieraz. Eta esan gendun, talde baten behar du komentatzeko. 3 Leo geha, eta orduan mensajea pollo Leonak irakurtzea jugunen bialtzen dugu. Eta orduan, dauken talden izena da We Trust in You Esperanza. Eta Esperanza Grazian argazki bat Ai daukagu hemen. ama, esperanza. Eta Ba, nik kontrolo naiz, izenak baino, graziosogok diela perfilek ikusi hau. ostras, oso ona. Hau, da oso ona, jo harpak ez zen dien, bi pertsona hauek. Uf, aske, aberraz dut ikusten. Paranda batzetik bueltan, autobus baten. Bai, Eske argazki eske, hobek die izenak baino. dau bat oporrak izena daukena, eta argazki da hau, ez dakit ze arrazoiekatik, ez dakit Gustatzat, ze baina hori arrazoiekatik. pertsona hori ezautzen duzu, Ah, bai, Ez. agertu zait. Nik Nola dauket, ez? Ez hautzen dugu? Aber, erakutsi berriro. Pertsona hoi, ke ba? Hau? Erakutsi berriro. igual lideleko katalogo. Ez dut esango norekin nastu dudan. Ez dugu ezagutzen. Hau? Ez, ala? Bale, ez dut esango norekin konfunditzen Ez, dugun orduan. gero esan. Ez. Eta zein da? Zein da berez ba? Ez dut esango. Baina gero esan Nor da? zeinekin Hori off the nastu zon? Ni Ba, dauket talde bat, apustu baten gendun eta argazkie perfileko hau da. Ze ona. Hola sagasti. Ai ama, aurrekoan ikusi nuen behitu.
Hola sagasti? Bai, bere minian. Bere, Mini badauka? Mini badauka, deskapotablea esango nuke, edo, bai? Irratia topera jarrita. Joder. Erauket community manager, gauza bateako, eta hau da, meme hau emakumea aidana ordenadoren eta txiklea jaten, horren argazkia. Nik bi talde ditutolak kuriosoak, bueno, Bota? bilatu ditudanak, izenak esango ditut, bat, confieso, soy cotilla, Ze ona. eta bestea, gabinete de crisis. Ze ona baita. Ze ona. Ez ditut erabiltzen ja, Iruditzen zatkit bi izea Ez dira erabiltzen, orokorrean. lapurtzoko muko bi izen. Bai. Gabinete de krisis, ostra, hoi oso ona da, Bai. Ni hemen talde erdik baino gehiago ezertako Eske ja, ez. ostras, behitu behin bazkari bat egin nun, eta behitu ze argazki jarri ziren. Ai, ama. Radiofonikoa ari den geratzen. Bai, osona. Ja. Por cierto, Eta argazki hontan da, la bella y la besteako que festin kanta, ai, aman, eta horko kandelabrak nola kantatzen duen, que festin, eta jarri duen erorpegia. Boa. Zaten nik egin un que festin. Ze ona. Bueno, arnaz pixkatxo bat hartuko dugu, eguerdiko 12 eta 5 minutu dira ordularian, eta honen bueltan, etorriko gara. Kontu gehiagorekin, benga, guazen.